bueno, ba, beak, beak, eske oso nik dano nahi du joiez presentatzea ez dakit ze modu berezi baten, baina oso persona normala zan. Azkenen, beak nahi zuna bere bizia bizi. Ez zuen publikoki ez herri zan, ez zuen errekonozimiento ez borrukak izan, ez? Osa, nahi zuen bakarrik bizi, hori da, asuntoa. Lortu zuen anonimotasun hori? Bueno, argi dago ezetz, ez? Argi dago ezetz, hor bizin azaldu ziren pintadak eta, bueno, bere herria zan, eta, bueno, eta bukauzan asuntoa, bezala. Albiste horiek nola jasotzen dituzten? Eta pintadak nola jasotzen dituzten? Bueno, ba, nik aukera handi ez nun izan beakin hitz egiteko, ozeatik bakarrik bi alditan egon nintzen beha buelta ondoren. Bat, precisamente, Oiangun parkean, hemen topatu ginen, ni buelta bat ematen gizonakin egon, eta beak etorri zan. Ui, joiez, ba, ze, banekin, hemen zehola, eta hori dana, baina, bueno, ba, sorpresa, eta, bueno, ba, bezalkada bat, eta, ba, zemuz, eta, ojo, ba, aldia jarri beharko geha, egun eratu beharko dugu, eta, bai, bueno, ba, ber, noiz elkartzen gehan, egun baten. Ez gendu naukera izan hori itxeko. Ordurako pintadak azalduta zeudan? Bai. Eta ez zenuten komentatzeko aukerarik izan? Ez. Izan zen momentutxo bat eta hortako geratu ginen, ba, pixka bat hitz egiteko. Bai. Ze pasa zen zure burutik pinta horiek ikustean? Ze azkenean zure txikitako bueno, laguna, gaztetako, bai. Bizitza osoko lagunari buruzko bai. Pintadak ziren? Bueno, ba, iparra galduta zeuken jende bat, pentsau non, erabat. Traizioa leporatzen zaio Joiesi, baina zergatik leporatzen zaio Joiesi traizioa. Urruti joan ezkero berriz itzultzean, nolako etxipena nere bihotzean. Pasako zate. Dezaku aurrera, leia hontan saiatuko gera. Txatu zenuen momenturen batean bere itzulerak hainbesteko arazoa sortuko zuela? Ez, baina ikusi nuenean zer nolako erreakzioak hasi ziren. Berehala pentsatu nuen etzuela izango egonaldi lasairik inondik ere. Tamalez gauzak horrela ziren urte haietan Euskal Herrian, bai. Zer suposatzen zuen etaren munduarentzat Joiesen itzulerak? Ba, etako entzat traizio bat zen. Traizio bat zen, lehenengo, bueno, ba, berak erabakitzen zuelako zer egin nahi zuen bere bizitzarekin, eta hori ez zioten onartzen, inondik ere, bai? Eta gainera, ez dugu ahaztu behar Joies emakumea zela. Eta etan, emakumei gainera, esango nuke, ez zitzaigula izaten inondik ere, gizonen kiko tratu berdinik. Nola tratatzen zituzten? Bueno, baginan, bazegoen erderaz esaldi bat, behin eta berriz errepikatzen zutena, eta zen, el reposo del guerrero. Bai? Horretarako zeundeten? Horretarako geunden, edo, ba, bueno, erabiliak izateko, beraiek, bai, nahieran ikusten zuten erako. Gehienentzat hori zen. Asko eta askorentzat hori zen, bai? Emakumeok jokatzen genuen edo jokatu beharko genuen papera. Eta orduan, ba, baten batek esaten genuenean ez, bai? Orduan, bueno, arazoa genituen. Como si fuera un marido al que la mujer ha dejado, pero que mientras no todo el mundo lo sabe, mantiene la esperanza de que ella vuelva. Bueno, ba... Berak hemen esandako hori, nik uste erabat betezala, etak Joies hiltzea erabaki zuenean. Abandonatuta eta ez dakit laidotuta sentitu izan balira bezala, eh? Eta orduan, bueno, ba, paradigma militarista eta matxista ikaragarri batekin, bueno, ba, pertsona hau hil. Hori da. Zergatik, etzen onartu
beste askori eta askori onartu zaiena. Pentsatzekoa da agian, ba zuzendaritzan egondua zelako, helburuan nere ustez gehiago izan zen mendeku kutsukoa, baina beti suposizio mailan hitz egin dezakenik, ez besterik, ba besteentzat edo beste batzuentzat ba ohar edo advertentzia baino. Tristea etxerik eza, denok behar dugu haren babesa. Lourdes, gogoratzen duzu, Joies ikusi zenuen azken aldia? Ba bai, Zubian izan zen hemen. Eta hori parez pare topo egin genuen. Zer moduz, elkar agurtu, ongi zaude, bai, ba, kontatu zidan, ba, hori, ba, nola zeraman bere bizitza, hori ikasten ari zela, zenbait ikastaro egiten, eta, bueno, ba, aurrekoan berarekin topo egin nuenean bezala, izan zen, bueno, izu egon behar dugu, geratu behar dugu egun batean, patxadaz egoteko, hitz egiteko, bueno, bai, deitzen diogu elkarri, eta etzen aukerarik egon. Esango dizu, noiz ikusi nahan azkenengo aldiz. Abuztun, 30 edo 31 ez dakit noiz zan, baina, bueno, Donostin negola, ondartzan pasean, eta antopatu non kasualidadez. Joies, gogoratzen dut, umea akaitz aretan jolasen aregat izala, errekatxoetak eta egiten, Juanjo erean, akaitzekin batea, eta orduan sorpresa izan zen, eta pozan, Joies aurkitzea. Eta bueno, ba, ez da izere buruz hitz egin genuen, ba, gure bizitzaz, gure planez, eta hola. Gogondetena da, nola esan zidan, izena eman da zegoela ja aben, ega atera nahi zolako, eta euskarako klasek hartzen hasiko zala, eta horrela. Bueno, antzutik, aretan eta olen ginen, eta nik uste, eta gurri izan zela, bueno, ia noiz gelitzen gean, kafe bat hartzeko, hasti gehiagorekin, zitu arde bizketan, eta hola, kitxo, hor bukatu zen. Kafe hori etzan eritxi? Etzan eritxi. Kafe hori, asteter dira, iltzuten. Eta hurren hori izan zen, antzerraldo ikustea, burun tiroa zerra, gora sonetxen. Goitzak baitakar, bere zere gina, ekintzetan gauzatzen da, bizitzaren grina, errespeta bizia, elkarri merezia. Berdinak era, hauskorrak, hilkorrak, azkenean.